Euskaldunen erresistentzia. Milenioak aurrera doaz, eta Imperio Espainiarrak edo paioak bere uriburua Kaiden, gaurko Kadizen daukola, euren Europa eraikitzen jarraitzen dabe. Europa, paioak sortutako jabetza esangura dau, eta euren jabetza Errusiako aldeko uranetaraino zabaltzen dabe. Europa osoa menperatzen dabe. Baina imperio handiaren bastarretan zurrumurrutzen da nazio txiki batek, eta berik, hau da, gure Euskal Herriak aurre egin dautziela, eta ezin izan dabela guztiz menperatu. Eta berik, euren biztanleak berikoak deituak. Egoera hau, enperadore paioen oinetan arantza bata, eta zenbat eta urrunago lurralde gehiago konkistatzen ibiltzen direzen, arantza zenbat eta sakonago sartzen jake. Horrela, eta berik guztia konkistatzeko aginduagaz, euren generalarik onenetariko bat bialtzen dabe. Garaipen handi bat lortu dau Omsk inguruan, eta esperientzia handia dauko beren lur elurzu eta hotzetan. Berehala azpizea paez izena epine dautzie. Kristo aurretik 3008 urte inguruan gagoz. Paioen imperioa bere gorenean dau, eta gure badabe 500.000 soldadu batu aldabez, hainbeste gorroto dabesan bereak zuntzitzeko. Paioen flota indartzuak milaka soldadu lehorreratu aldauz, Kantaberik deitutako itsasoko kostaldean zehar, gaur Kantabriko deitua. Kantaberik, beriketarantz edo berik aldera, esangura dau. Paio generalak indar garrantzitsuak eta ondo hornituak daukoz, Pailar gaur Zaragozadan hirian batuta. Espedizioaren buruan Ebro ibaia igotzen dabe. Irigue gaur Logroñodan herrira iritsiz. Hiria inguratzen dabe, eta indar gehienak Arobe, gaur Aro eta Arabeko hiriburura doaz, oso ondo arrezituta bai dago. Aldi berean, flota imperialak errefortzu handiak lehorreratu dauz, eta Beizkaiu kostaldean zehar, eta lurrean borroka gogorrak izan ostean, paioak eta Beizkaiu, gaur Bilbodan hiria hartzen dabe. Aroben setiatutakoei eta Beizkaiu gaur Bilbo erori egindala, jakinarazten dautzie. Haiek ez dautzie sinesten, eta setioak aurrera jarraitzen dau. Gauza berdin esaten dautzie, Irigue gaur Logroñodan hirian setiatutakoei, eta honek errenditzea erabakitzen dabe, paioen baldintza ongarriak onartuz. Biztanle guztiak bizitza salbatuko dabe. 14 urtetik gorako eta 40 urtetik beherako gizonak izan ezik. Ze honek bizitza guztirako esklabu izango dira, eta kobre meategietara lan egitera bialduko dabez. Bizen bitartean, kostaldean zehar dagozen haranetan borroka gogorrak gertatzen dira. Eta borroka horren goraberak eta baita berikuen lurraldeen barruan jarraituko dabezanak ere, Europa osoko 100 poetak abestuko dabez, baita Siria eta Arabiakoak ere. Azpimarratzekoa da Toluga, gaur egun Tolosadan, herriko biztanleak 2 urteko setioa iraun ondoren ezebela amore emon. Azkenean, egoera horretan jarraitzea ezinezkoa izango zala uste izan eben. Eta egun euritzu baten, euren gizonik indartzuenak eta ausartenak, tambor eta trompetakaz plazara urten zidan. Paioek ez eben ulertzen zer gertatzen zan, eta arma barik egozala ikustean, euren artetik desfilatzen itxi eutzien. Gainera, zuzen zijoazen mendurun dendara, hau da, paioen buruzagia gana. Honek errenditu nahi ebela pentsatu eban, beste errendizio batzuetan antzerako zerbait ikusi ebalako.
betiko bandera zuriaz egin beharrean euren erara egiten ebela pentsatuz. Paioen kanpamentuaren amaierara iristean instrumentuak jotzera itxi eutzen, eta inolako movimenturik egin barik geratu ziran. Une horretan, hiriko atetik gainerako biztanleak, zaharrak, emakumeak eta umeak presak aurten ziran. Soldaduek ere bidea ireki eutzien, eta itzik esan barik harresietatik aldendu ziran. Paioek hiriaren erabateko ebakuazio sala pentsatu eben. Antzadanez, defenditzaileek amore eman eben, armak etxean itxi ondoren. Eta borrokalari ez ziranak bertan gehiago ez bizitzea erabaki eben. Paioak harrituta geratu ziran. Ez ekien zer egin lehenengo. Herrian sartu edo musikariak preso hartu. Esploratzaileak etxeetan sartzen hasi ziran, ea inor baegoan ikusteko. Bat batean, harresien gainetik paioek oihu luze bat entzun eben. Berikoak borrokara doazenean jaurtitakoak bezalakoa. Soldaduek emakumeei urruntzen edo herrian jende gehiago ote zegoen bereizten saiatzen ziran unea aprobetxatuz, Tolukanek edo Tolosarrak espata zorrotzak atara ebasan, danbor eta danbolinetan ostondurik. Baita burdinezko txirula astunak arma moduan erabiliz ere. Danak batera, paioen erretaguardia eraso eben. Handik gutxira, soldaduak bereak ziran borrokalariak toki guztietan egozala konturatu ziran. Emakume eta zaharren taldeen artean espataz armatutako gazteak sortzen ziran. Ze buruan zapiak eta hotzarak besoazpian ebazala emakumez mozorrotu ziran. Herri barrutik beste borrokalari batzuk urten ziran. Hemendik aurrera ez da borrokaren xehetasun gehiago emoten. Paioek 4.000 soldadu galdu ebezala aitatzen da bakarrik. Gainerakoak kostaldera atzeratu ziran, eta mendebalderago esarri eben euren kanpamentu nagusia. Eta bertan behin betiko geratu ziran. Toluga edo Tolosa hiria hartzeko proiektua bertan behera itxi eben, Soro herria sala esanez. Paioek kanpamentu nagusi hori atzerakoen alez hartu eben. Hau da, borroka frontetik atzerago, eta atzepaiti deitu eutzen, gaur egun Azpeiti. Toluga hiriak ere Tolotza izena hartu eban. Eta bere ospea Paio imperioaren azken mugetaraino zabaldu zan. Alexander Eleazarrek dinosku borroka honen berri hemendik 3.600 kilometrotara aurkitu ebala. Berikoen lehen garaipen handiak, imperio paioen aurka lortutakoa, erresistentziarako gogo sendoak sortzen lagundu eban. Paioek erresistentzia gogor eta adimentzu berdina Durango, Eibar eta Bergaran aurkitu eben. Orduen, paioak eskualde horretatik alde egin eben. Kanpamentu nagusia itsasotik oso gertu ezarriz, eta Markin izeneko leku baten, gaur Markinan ezarri eben, euren flotari esker, hobeto babesturik egoteko. Beste kanpamentu bat, Gerniken ezarri eben, eta beste bat, geroago, Amur izeneko leku baten, gaur Amurrio. Eta Beizkailu, gaur egun Bilbo, hiri paioa bihurtu zan, eta bertako biztanle guztiak, baita emakumeak ere, imperioko hainbat probintzitara eroan ebezan. Libia, Egipto, Siria eta Libanora. Eta bertan, esklabu moduen saldu ebezan. Gizon gazte eta indartzuak, Persia eta Indiako urre meategietara eroan ebezan. Paioek Beizkailu izena aldatu eben. Gure beren portua esan gura dauena,
Bizkaiu izenagaitik, gure babeltzapeko portua esan gure dauenagaitik. Eskualde horretan bertan, bi herri sortu ebezan, fortifikazio militar baten inguruan kanpatuta egoan jenteagaz. Sestau eta Turse, gaur Santurtzi. Iparreki alderantz eta kostaldean Palentzieko guarnizioa esarri eben, gaur egun Plentzia. Donetz Jesus hiri santua gaur Donostia suntzituta geratu zan. Hiria Xuride Martaren semeak eta ondorengoak sortua izan zan, Kristo aurretik 10.463 urtean. Bere defenditzaileak Paioek ezarritako baldintzak ez ebezan onartu, eta danak hil egin ebezan. Banan-banan estarria iraki eutzien, mai sakrifikatorioren gainean. Berdugoaren aurrerantz, hilara luzean ibiliz, Maria eta Jesusi amodiozko abestia kantatzen eutzen. Sortuzan egunetik hiria Jesusi eskaini izan zan. Eta beraz, jangoiko beren estatua handi bat itsasoa bezarkatuz, baia menperatzen zuen leku baten egon zan. Alexander Eleazarrek uste dau, orain Igeldo izeneko mendian. Ze estatua horri Egeldu esaten jakon. Eta Egeldu jangoikoak dau argia esan gura dau. Presoei lepoa moztu baino lehen, Paioek harrizko estatua 100 zatitan apurtu eben. Eta beriko bakoitzari, Paio soldaduen kakaz betetako zuluan, harri hoietako bat botatzera gonbidatzen eben. Bizia salbatzea eskainiz, baina ez askatasuna, hala egiten ba eben. Inork ez eban eskaintza onartu, eta danari lepoa moztu eutzien. Paioek inguruko lautada osoa okupatu eben, baita gaur egungo Frantziako B Pirineotako departamentua ere, lur altuak eta menditzuak izan ezik. Bitartean, zer gertatu zan hegoaldeko barnedurretan, Azpizeapa General Paioak azkenean denbora luzean itxarondako garaipena lortu ebala. Arobe eta Arabeko hiriburua gaur Arodan herria hartuz, barruan inor bizirik geratzen esanean. Garaipen horren ostean, Paioak ez iran berikuen nazioaren barruan aurrerapen handiak antolatuten saiatu. Bazekien lur horrek oso itxura latza ebela. Zuaitz altuekaz betetako mendiak eta hartz handiak, nunai bizitzen ziralarik. Gainera, otsotaldeak gauez kanpamentuetara hurbiltzen zirela ikusi eben, idiei eta beste animali batzuei eraso egiteko, eta batzuetan errekonozimenduko patrullak eta sentinelak inguratu ebezan, estu jarriz. Egun hotz edo edurzuetan borroka zelaietara ere iritsi ziran, zauritutako soldaduak jateko asmoz. Oraindik berikuen esku gelditzen zan lurra eta Araberen batzar nagusiaren menpean ipini eben. Honek bere operazio zentroa Presaka eraikitako fortifikazio baten esarri eban. Lautada baten egoan eta Alabe deitu eutzoen. Gaur egun Gasteiz dana. Gaitasun handieneko berikoak igoera akatseneko mendietan babestu ziran. Ejertzito Paioa gurdi eta sama animali gehiegi batuz, aldaz horrek igoteko gai ez ziralarik. Eta leku horretatik, historia gogoratzen duen gerrilla ekintzarik bildurgarrienak antolatuko ebezan. Hurrengo urteetan zehar, lurreko armadarik indartzuenako milaka soldadu hilko ziran. Berik horrei behazko deitu eutzen,
euren arrasakoek. Behazku, bereen trebetasuna esangura dau. Behazku horrek nekazari eta menditarrak ziranez, basabere ere esaten jaken. Behazkutarrek eskualde baten paioak ostigatzea erabakitzen ebenean, lehenengo tontor altu bat aukeratzen eben, eta bertan Mariaren irudi bat ipinten eben. Handera edo basandere deitzen eutzen. Historiako analek diotenez, paioak berikoen nazioa Troiako gerra hasi arte erasoten egon ziran. Hau da, 200 urte baino gehiago, eta denbora guzti horretan ezin izan eben guztiz menperatu. Ez da mundu honetan, ez haranik, ez basamorturik, ez irlarik, bere garaian paioen lurraldea izan ez dana, berikuen nazio txikia izan ezik. Munduko garai historiko handietan zehar aurre egin eutsiena, hain etzai gogor, erruki gabe eta altzuaren erasoei. Berikuen lurra, beren lur bedenkatzutat hartu zan, birtude guztien adibide moduan gazteei seinalatutako lurra, eta horregaitik beti ospe handia izango eban. Behazkuen borroka sistema oso erreza zan. Paio soldaduak euren luma gorriagaitik oilasko izenez ezagutuak ikusten ebezanean, euren etxe eta auzoetatik ihes egiten eben. Eurekaz janariak bakarrik eroaten ebezalarik. Batzuk azken unen arte geratzen ziran, eskutatu ezin ebezan tresnak erretzeko. Euren emakumeak eta umeak aldez aurretik prestatutako eskutalekuetan babestera behartuta gero inguruko mendietara igoten eben, paioen biztatik kanpo. Berikoak beti lurrik altuenak menperatzen ebezan, paioak aran sakonetan geratzera behartuz. Ibaien ondoan, eta han, umedadeak estarri eta bidikietan kalte egiten eutzielarik. Egoera horrek gainera, paioek fletxak gorantz jaurtitzera behartzen zituen, eta berikoak berantza jaurtitzerakoan urrunago heltzen ziran. Eguraldi txarra egitean, euria edo edurra gudatzaileak bat batean mendietatik jaisten ziran, paioeri egurre emoteko asmoz. Gudatzaileek ez eutzen paio armada osoari aurre egiten. Euren helburua ahalik eta karga animali gehien hiltzea zan. Eta honek, astoak, idiak, kameluak eta elefanteak ziran. Aldi berean, bere gerrileriak bedar eta lastosiku gurdiak erretzen saiatzen ziran. Paioen akatz handiena, euren materiala eta hornikuntza gurdi karabana luzeetan ekarri beharra zaneta. Gudatzaileak euren helburuak lortzen ebezanean ingurutik berehala alde egiten eben. Paioek aurka egiteko astirik izan baino lehen, eta egun askotan ez ziren berriro agertzen. Edo aldegin ebela itxure emonez, buelta erdi emon eta beste leku baten ustekabean erasoten eben. Behazkuk beti oinez ibiltzen ziran, animali barik. Gauez edo goizaldean oso isilik ibiltzen ziran. Eraso eginez, sentinelak hil eta kanpamentu nagusitik metro gutxira egozanean. Paioek, hotzaren hotzez, dardarka pasatzen ebezan egunak, eta umedadeagaitik era guztietako minak eukiten ebezan. Bat batean denpora txarrena egiten ebanean, eta 10 pausu baino gehiagora ezer bereizten esanean, mamu batzuk ikusten ebezan aurrean, oiuka eta saltoka, eta lantza luzeak jaurtiz. Animaliak ikaratu egiten ziran, eta sokak apurtuz ihes egiten eben. Euren atzetik, korrika egiten saiatuz, paioak laster bere akaz borrokatzera beharturik egozan. Lokatzetan, belar guztian edo edurretan, bueltak alurrean.
Paio alik eta gehien bustita eta ondo izoztuta geratzen zanean, buru edo jefeak txistua jo eta bereak desagertu egiten ziran. Kanpamentuetara itzulirik, paioak euren mantetan itzuntzen ziran. Bat batean, berotzen hasten zirenean, batzuk besten gainean pilotuta, behaskuen oihu guturala berriro entzuten zan. Ez egoan egipzio, etiope, libiar edo mororik hori jasango ebanik. Hori zan behaskuen etengabeko garaipenen sekretua. Paioak hainbeste beldurtzen zuena. Mendozoak kanpamentuaren ingurua askotan erasoten zala ikustean, dendak altzatzeko eta leku beherago leunago batera erretiratzeko agintzen dau. Handik etsaia distantzia handiagotik datorrera ikusteko. Orduan paioak hurrengo udera arte ez iran handi mobiduko. Eguraldi ona helduta, kanpamentuak izten dabez. Gero eta sakonago eta arriskutsuagoak diren haran estuetara itzuliz. Martxa motela da. Pauso bakotxean, atxak bizilo behar dabez. Behasko indartzuek jaurtitako arkaitzen bat euren buruen gainera etorri ez daiten. Ezer gertatzen ez dala ikustean, konfiantza handiago hartzen dabe. Harik eta egun baten, kanpamentu nagusiko mesulari bat agertzen zan arte. Behaskuk, azken soldadu bakarrak hil ondoren, dana suntzitu eta erredabela esateko. Berriro ere, armada paioa erretaguarde barik gelditu zan. Ordutik aurrera eta kanpainak irauten dauen bitartean, etsai batek eraso egingo dautzo etengabe, alde guztietatik agertuz. Mendozok albiste txarrak jaso besterik ez zuen egiten. Arma eta janari karabana erretaguardiako edozein lekutan erasotzen deben, baita berik estatuen lurralde primitibotik urrun ere. Negua berriro iristean, paio armadak udan okupatutako lur guztia eta batzuetan gehiago itxi behar izaten eban. Urtero emaitza berdina zan. Berikoak euren lur altuetatik atz bat ere galdu ez eben bitartean, paioak milaka eta milaka hildako izten ari ziran. Sama animalia, gurdi, arma eta era guztietako tresna ugariz gain. Berikoen beste borroka taktika bat, milaka eta milaka borrokalarirekin paioen ikuspegia alde guztietatik betetzea zan. Paioak ikaratzen eta geldiarazten hasten ziran. Orduan, baso txiki bakotxetik, mutur bakotxetik, zulo bakotxetik, berikoak agertzen ziran. Espataz eta lantza zorrotzez ornituta. Eta euren gainera jausten ziran indar ikaragarriaz, eraso eginez. Hala ere, paioen nagusiak mendietan gudatzale ugari ikusten zituen. Haranean euren lagunak erasoten ebesan arren, mendietakoak goialdean geratzen ziran, zirkulo bat osatuz. Euren oihu berezi eta etengabeak entzuten ebazan. Bazirudien oraingoan, etzai gehiagorekin egoala, baina uste eban denak batera ez irala borrokan hasiko. Pentsatzen eban, haranekoak nekatuta egongo ziranean, bere soldaduokaz borrokatzeaz, mendietakoak etorriko zirela haien ordez, eta bere neurriak hartzen zituen, bere soldadu guztiak ez erabiliz. Baina inguruko mendietan gudatzalez jantzita agertutakoak emakumeak eta umeak ziran. Batzuetan, eraso sutsu eta bat-batekoetan behaskotarrek etzaien kanpamendura iristen ziran, bertan aurkitutako izaki bizidun guztien benetako hilketa eginez. Berikoak edonon agertzen ziran, eta paioak gorputzez gorputz borrokatu behar izaten eben erioz engainatzeko. Indar handiko borrokaldiak
uda amaieran edo udazkenean izaten ziren. Paioak neguko lekuetara bueltatzeko erabakia hartu baino lehen. Berikoek egun osoan, gau osoan eta hurrengo egunean borrokan jarraitzera behartzen eban inbaditzailea, bere gauarekin, erritmoa inoiz jaitsi barik. Egoera baten, berikoek sektore bakarrean armada operatibo osoa zuntzitu eben, 60.000 soldaduz hornituta egoana. Inorki ez egingo ez ebala ikusita, Azpiseapak bere bizia salbatu gora izan eban. Ibai baten ertzetik hurbil zulo baten eskutatu zan. Berikoak paio guztiak hil ebezenean, ze presorik ezin izan zituen egin, harritu egin zidan. Mendozo arroaren gorpua aurkitu ez ebelako. Urrungo goizean, ia hotzak hilda aurkitu eben, eta zugaiz batetik eskegi eben. Horrela suntzitu zan, berikoen lurretan, besteak beste, paioen armada ospetsuenetariko bat. Asian eta Europan bere bandera garailea paseatu zuena. Azkenean, paioek eta beriken konkista behin betiko izten dabe. Irigue, gaur Logroño, Arobe, gaur Aro, Beizkaiu, gaur Bilbo eta Donez Jesus, gaur Donostia hartzean lortutakoaren arabera. Donez Jesus, Jesusen ospe handiko jabetza esangura dau. Gaur Donosti. Donez Jesusi paioak izena aldatu eta egipauskoago deitu eutzen. Hau da, paioak jangoikoa irauli zuen tokia esangura dau. Edo egipauskoa edo gipauskoa, eta gaur egungo Gipuzkoari izena emonez. Paioek eta beriken okupatutako lurraldeari Pauskaldunie deitu eutzen. Hau da, paioak eskuak eta oinak lotu zuen ondasuna, edo paioak menperatu zuen jabetza, esangura dau. Moises historialariaren arabera, Imperio Espainiarrak edo paioak 250.000 soldadu galdu zituen eta berik guztia konkistatzen saiatu zanean, eta ez eben lortu. Eta berik izan zan, iraganeko garaietan, ez lehen eta ez bigarren imperio paioak mundu osoan menperatzea lortu ez zuen lur bakarra. Eta hau, gertakizun guztiz ezinezkoa zirudien. Mundu honetan, inoiz euren oinak ipini ez eben lurralde zati bakarra izateak paioentzat lotzarik handiena izan zan. Alexander Eleazarrek, Kristo aurretik 3580 urtean, Iberiako mapa erakusten dauzku. Troiako gerra amaitzen ari da, eta paioak Iberia osoa menperatzen dabe, eta berik edo Euskaldunen lurralde zati bat izan ezik.